garai bateko erreginak, ezkerlaririk gogorrenak borrokan, oiek ez, ez dira iztaririk finenak, ez ezenkaririk onenak, ez dira azkarren gidatzen duten, oiek ez, Guru sartak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur, ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Ez dira aspaldiko zaldunak, ez garai bateko erregeak, ezkerlaririk gogorrenak borrokan, oiek ez. Guru sartak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur, ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Guru sartak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur, ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Abdala, Eyarne, Fuente, Magi, Chalke, Argoiz, Besteak, Emerik, Hayat, Bermintxo, Jarit, Katxalin, Navar, Unas, Lahit. Guru sartak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur, ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Guru sartak dira txikiak, defendatzeko gai diren handienak, barkamena eskatzeko beldur, ez diren gazteak, oiek bai ausartak. Uda heldu zenean, ikusi zuen berak, itzalak iesiak egiten ziola. Uda azken iritsita, hostoak gelditu nahi, baina amaitu zuen horrela azpian. Sartu zen itsasora, gelditzero latu bat, eta eraman zuen honek bueltaka. Hartu zen etzela, munduaren jabe, naturaren jabe, eta ikasi zuen horrela, lurretik ibiltzen, zerua maitatzen. Negua zetorrela, ikasi zuen berak, kaleak berotzerik ez zuen. Negarezu, oneko dizu, negaregizu, oneko dizu. Basurto eskolako irratia zurekin. Kaixo Basurto, euskera peto-petoan eta zuzenean hemen duzue gaurko irratsaioa. Gaur 2020ko abenduaren 4 da. Ostirala beraz, ostiraleko kanta jarriko dugu. Ostirala Ongi
Ongi etorri Basurtoko basur berrira. Eskolan gertatzen diren gauzak kontatuko ditugu. Erreportaiak eta gure eskolako berriak izango ditugu. Orain haurreskuntzako geletara joango gara. Kaixo, hemen gaude haurreskuntzako geletan. Haurreskuntzako irakasleak antzerki bat prestatzen ari dira. Sartuko gara barrura. Eneko mendira doa eta igela ikusi du. Kaixo, igela, kaixo mutiko eta bai zara hemen. Bainatzen ari naiz. Mendira. Ez, ondo nago hemen. Eneko badoa eta txoria ikusi du. 14 urte dira, ja Basurtoko eskolan edo eskolako guraso nizela. Nagusia ja batxilergoan dago eta txikia ateatzeko. Hasieran guraso guztia bezala eskola bat aukeratzen dozunean denok nahi dugu hoberena izatea, ezta? Baina denborarekin konturatu naiz eskola hoberena egitea guk egiten dugula. Eta batez ere, kemenez eta gogoz eskola batean, eskola publiko batean, eskola euskalduna profesional honekin eta gogotsu, aritzen garenean hezkuntza komunitate elkarte osoa, orduan eskola bihurtzen dugula guk bidean eskola hoberena. Badakit nire seme-alabak biak ondo hesitua daudela, ikasi dutela asko, bizipen asko izan dituztela ezin direnak ikasi, bizi egin behar direnak, eta zentzu horretan, pertsona alaiak, posik egon direla ikasten, asko ikasi dutela, bizitzari buruz, asko ikasi dutela baita ere zenbait gaitasun, ikasi dutela bizitzen, ikasi dutela elkar partekatzen, ikasi dutela berritzen, ikasi dutela asmatzen, ikasi dutela gauza asko, ezta? Orduan, hori da, nik esan aldudana, Basurtoko eskola gogoan daukagu, eta benetan, uste dut aukerarik egokien egin genuela, Hola, somos Yanire y Yane, antiguas alumnas de Basurto, y actualmente estamos en la universidad. Yo estoy estudiando educación primaria. Y yo además Derecho. Entramos en Basurto en el aula de 2 años y estuvimos hasta sexto de primaria, y durante estos 10 años estuvimos rodeadas de grandes profesores y hicimos muchos amigos. Además, Basurto es un centro muy inclusivo que promueve valores como el respeto, la igualdad, el compañerismo y tiene muchos servicios y actividades para sus alumnos. Desde nuestra experiencia, Basurto es un gran centro. Bakaixo guztioi, Unai, Markel, Sara, Maite eta Roberto gara Basurto eskolako ikasle ohiak. Eta, Basurtoko eskolan ditu oso gauza onak gogoratzen ditugu eskolari buruz eta bizilako gauzei buruz. Bai klasean, bai lagunak patioetan edo gauza asko egiten. Eta, ni gogoratzen naz adibidez, klasean egon zen urte bat, eukin genuela irakasle bat, deitzen Sara Bea, egin genituen gauza pilo bat eta proiektu pilo bat berarekin eta oso ondo egon zen. Bai, gogoratzen naiz, eskolaz kanpoko jardueretan, adibidez eskubaloian, oso ondo geunden. Ni gogoratzen naiz, antzerkia eskolan genuen, eta Andereñoa oso majoa zen, eta asko irakatzi zigun antzerkiari buruz eta hori. Eta gero egiten genituen antzerkia eskolaren aurrealdean. Niri burura etortzen zaiz adibidez patioetan jolazten genuenean futbolera beste klasekoekin eta futboleko liga egiten genituen. Sekulako partidak botatzen genituen hor. Halako finalak. Eta oso posei atera gara hortik, eskerrik asko. El